Horra Felix Padin epaitegira bidean. 98 urtetan asko bizitakoa da eta asko sufritutakoa, gerran eta batez ere gerra ondorengo urteetan, kartzela, kontzentrazio esparruak eta langileen batailoietan ibilitakoa da. Joan den maiatzean, Maria Servini Mirandako erietxean izan zen Felix Padinekin. Solasean aritu ziren biak bai, baina frankismoaren krimenak ikertzen dituen epaile argentinarrak ezin izan zion deklaraziorik hartu. Gaur ordea bai, deklaratu du, naiz eta beste epaile baten aurrean izan den. Felixek pairatutako guztia kontatu nahi izan du, baina argi utzi digu, ez duela konfiantzarik justizian. Justizia, desde que falló la República, en España no ha habido justizia, más que para ellos. Frankismoaren krimenen aurkako Euskal Plataformakoak eta CNT-ko sindikatukideak ere bertan ziren. Euren ustez, deklarazio horien bidez, gizarteak jakin dezake zer gertatu zen garai hartan. Jendie jakitxie, injustua dela, ez? Gaur egunien momentu hontan ez dagoela ezebez, ez dagoela inor epaitua.